Pasaian, bihar bertan jarriko dute abian, atezateko zabor bilketa. Pasaia San Pedron izan da nerea alias, eta herritar batzuk sistema berriarekin pozik daudela ikusi du, eta beste batzuk berriz, aserre bizian. Kabreatuta nago. Aserre zaude. Aserre, eta hilkoitut denak, ea. Bueno, ez da inbesteako izango. Ez zaizu gustatzen sistema hau batere? A mi no me gusta nada. Sistema hoi dada, dirua kalte... Como ez, paganar? Beraiek dirua irabazteko? Beak, dirua sartzeko borziluan. Bueno, ya se les quemara algún día. Zu sistemaren alde zaude, ala kontra? Alde. Ni kontra nago. Alde nago. Tesatekoaren alde. Alde edo kontra zauden galdetu behar nizun, baina bai, ikusten detorre basura poltsak zintzilikatu dituzula. Bueno, bi daude. Protesta egiteko da hori. Bai, bai. Netzako hemen Pasaian, diru asko gastatu dutelako, nahi iruditzen zait, eta baita ere, herriai ez diotelako galdetu. Zer da sistema honetatik gutxien gustatzen zaizuna? Dena, nintzatik auki behar dut, azte guztien, behar nahi duten unian, zakarra gatatzeko. Nintzen jan behar dut, arraia bihai goguan jartzen zaioten nien. Ondo tortze zait, hemen bizi naiz, ondo tortze zait. Bueno, egiten deu, oin arte, ba, segiko deu egiten. Orduan, zuri zaizu asko kostatuko, moldatuko zatea? Pentsatzen dut ez ez. Baina gainentzeko herritarrak ohituko dira, ze jende asko kontratopatu dugu? Jende adina handikoa dago, eta, klaro. Kostako zaio. Kostako zaio pixka bat. Jende heldu asko dago herrian, bai Trintxerpen eta baita Pasaia San Pedron ere, eta noski hauek agian ez dira ohituko edo behintzat printzipioz oso haserre eta kontra ikusi ditugu. Bai, jende heldua kontra dago, zergatik pixka bat zaila jarri zaie, batzutan ba eskailera jetxi behar dute eta... Agian hori moldatu beharko da? Hori da, igual hori amoldatu beharko da, pixka bat zarrentzako, ba beste pixka bat berezi ditu, bestien gain berezitu pixka zarren asuntua, zergatik, bueno, bentsat, erreztu, beraiei, erreztu pixka bat. Zeratik ez dute ateatzen gauza ardian bezala, egile ezaten. Zuk ustaz du gezurretan ibili direla. Hombre, ibili direla ez, da biltzartela. Tabako legearen asuntuak inde bai, ematen zuen izango zala... Munduan bukaera. Munduan bukaera, eta azkenean, ba, hile bat batetan dena zion bere... bere honean, eta dena normaltasunez, eta hau berdin izango da pentsatzete, osea, dena... Dena ondo. Amila esker, eskerrik asko ondo segi. Jale, jabur.